Maiatzean gaude eta berriro ere, gure ikastetxeak ZEF erakunde maristarrarekin batera haien kanpainan lan egin nahi du. Gure bizitzan egiten dugun ekintza guztiek, naiz eta txikiak izan, eragina daukate beste pertsonen bizitzetan, eta horri buruz kontzientzia hartu nahi dugu. Ba aldakizu gure herrialdeetan Black Friday bezalako egunak edukitzeko beste herrialdeetako pertsona batzuk esklaboak bezala bizi direla? ZEF erakundeak saiatzen da beste herrialdeetan bizi diren pertsonek bizimodu duina eduki dezaten. Gure ikastetxeak haiekin batera beka proiektu batean lan egiten du Guatemalan, gazte batzuek lan egin beharrean ikasi ahal izateko, eta honela bizitza hobe bateko aukerak izateko. Egun hauetan zehar, maiatzaren 12 arte, ikastetxe osoan lan egingo dugu gure ekintzen eragina beste pertsonetan zein den uler dezagun. Lehen hezkuntzako lehen kurtsotik, batxilergoko 2. kurtsoraino, goizetan, gure eguna hausnarketa edo otoitz batekin hasiko gara, gai honi buruz beste pixka bat gehiago ulertzeko. Honetaz aparte, haur hezkuntzatik DBH-eraino, tutoretzan, pixka bat luzeagoa den saio batean, hausnarketa ekintza bat landuko dugu. Baina hau ez da guztia izango. Ikastetxean, beti saiatzen gara sinbolo bat egiten, guztion batera laguntza ekonomikoa lortzeko parte hartzen dugun proiektu honekin batera kolaboratzeko. Urtero, ikasleei aukera ematen diegu proiektuarekin kolaboratzeko, eta euro baten trukez, detaile txiki bat erosi ahal izango dute. Honela, kontuan hartu ahal izango dute zeri buruz lan egiten ari garen. Gauzatxo hau, aurten, etxeko baketa pare bat izango da. Baketak, zertarako? Aurten, gure kanpaina zarada pixka batekin bukatu nahi dugu, gure kexa entzun dezan. Hainbat eta hainbat pertsona bidegabeko egoeran bizi dira, eta gure danborrak entzun daitezela nahi dugu. Guk ere entzun behar ditugu, batzuetan haien egoeran ardura daukagulako. Maiatzaren 12an, kanpaina bukatzeko, gure baketak ekarri beharko ditugu ikastetxera, eta etxean egindako danbor bat, edari lata bat, kutxa bat, gure baketekin jotzeko erabilia alden edozein gauza, guztion artean batukada bat egingo dugulako. Baina honetaz gain, zure baketak eta danborra dekoratuta ekartzen badituzu, merkataritza duineko denda batean sari bat lortu ahal izango duzu. Gela bakoitzean, 12 eta gero, bozkatu egingo duzue, eta gehien gustatzen zaizuena aukeratu ahal izango duzue. Ikastetxeko jaietan, gela bakoitzeko hoberenak erakusketa batean erakutsiko ditugu. Eta etapa bakoitzean, haur hezkuntzan, lehen hezkuntzan eta bigarren hezkuntzan, zein gustatzen zaizuen gehiago bozkatu ahal izango duzue. Irabazleek, opari bat edukiko dute, merkataritza duineko denda batean. Eta etxetik, pixka bat gehiago lagundu nahi badugu? ZEF erakundeak beti ezkertzen digu, familiei, langileei, ikasle hoiei, bazkideak egiten bagara. Guzti honetaz gain, aurten, audioliburu bat editatu dute, Los tambores hablan izenekoa. Liburu honetan, hainbat artistek parte hartu dute, pixka bat pentsatzeko interesgarriak diren historia eta abestiekin. Ekintza hauei buruzko informazioa jaso nahi izan ez gero, pastoral@maristasilbao.com helbidera e-mail bat bidali, eta pozik erantzungo dizuegu. Eskerrik asko eta gogoratu. Gure bizimodua pixka bat bakarrik aldatzen badugu, pertsona batzuen bizitzak black izaten utzi ahal izango dira.